Erakusketan azaltzen dien obrak 3 urtetako lana da, 3 urten zehar egindakoa. Batzuk marrazkiak dira, marrazki horietan oinarrituta grabado batzuk sortu nituen, eta beste batzuk gelditu dira bidean, marrazkiak bakarrik. Horretaz aparte, gero aspaldian erabiltzen ditut medizinatik eta ateratako hainbat kutsatxo eta horietan marraztutako gauza batzuk ere badaude. Eta erakusketa bera Bilbon ere egin izan nuen, leku txikiago baten, eta erakusketa hori iaz izan zen, eta azken urte honetan ibili naiz erakusketan agertutako lanak osatzen. Orduan, han zeudenak, baino beste batzuk ere badaude, beste gehiago ere badaude. Eta, izenburua bidertzeko belarrak, ruderalak, da, eta ruderalak, bidertzeko lorak dira edonon hasten diren belar horiek. Eta ni lotu dut, nire ama beste batzuk bezala, kanpotik etorri izan ona lanera oso gazte zela, han utzi zuen, bere herrizkan utzi zuen ama eta bere kultura eta bere gauzak, eta hemen egokitu zen ruderalak edonon egokitzen dien bezala, ez? Eta horren truke berak utzi zituenan bere sustraiak, ez? Eta hortik abiatuta erabili nituen bere argazki batzuk, gehienak aitak eginda, eta aro ezberdinetakoak dira, eta gero bakoitza niretzako ere badauka simbologio bat, agian azaltzen ez dakidana, baina nik egiterakoan horrela sortu zait. Nahaztu ditut, gehienetan daude nahaztuta plantxa bat baino gehiago, teknika diferenteak erabiliz. Hemen adibidez dago 2 plantxa, bata izango zen hau, eta bestea emakumeak agertzen direnak. Biak ere fotolito bidez eginda, fotolito da grabado barruan argazkigintzako moduko bat. Eta hauek bakarrik marrazkiak dira. Hau gelditu zen hori grabado bat bihurtzeko bidean. Hemen dagoen hau izan da azkenengo lana, niretzako oso maitatua, azkenean buruan neukan gauza bat gauzatzea lortu dudalako. Dira Aguafuertez egindako 10 plantxa, Aguafuertean lantzen da marra eta marra eta marra, eta hemen daude 10 plantxa, 10 paper diferenteetan estanpatuta, eta hori askotan hori nahazten ditute hori 2 teknika, hemen bezala. Hau da, honen eta honen oinarria marrazki hura zen. Hau adibidez, fotograbado badago hainbestetan. Lortu nahi nituen irudiak ziren oso behar zuten tonalidade asko, eta orduan ez nuen lortzen beste teknikakin, baina fotograbadokin eta fotolitoen bidez lor daiteke kasi zure marrazkiaren argazki bat balitz. Horregatik badago irudi batzuetan, baina gehienetan dago gero nahaztuta beste aurrerago dauden beste batzuetan nahaztuta dago Aguafuertearekin berriro ere. Hau, por ejemplo, dana Aguafuertea da. Dana plantxa berean, baina hemen ikus daitekenez, gero estanpazio lanak ere baditu bere aukerak. Hemen behitu ze
pues kolorekin jolas dezakezu eta bueno, pues, gauza ezberdinak lortuz. Eta gero zerbait tapatzen baldin baduzu, pues, lor dezakezu ere zatitxo bat han gertatzen den bezala. Han dagoen baten, adibidez, dira 3 plantxa eta 3 plantzen bidez osatu dut multzo bat eta dira 3 plantxa, baina daude jokatzen dut elementuren bat tapatuz. Hemen adibidez tapatuta dago irudi hori, irudi hauek, orduan horrek ere eskaintzen du aukera gehiago. Berez daukaten forma aprobetxatuz, gustatzen zaite geratzen dana. Eta gero nahiko ondo marrazten da, gainera. Ni izatez, andereño izan naiz, jubilatu nintzen arte, dena den nire lanarekin batera marrazten nuen, betidanik marraztu izan dut, eta grabadoan, tailerrean badaramatzadia 15 urte ia, bai. Erakusketa gaur ireki eta apirilaren 27 arte egongo zabalik. Konbidatuta zaudete noski eta hontaz disfrutatzea espero dut. Agertzen da nire ama, gure ama. Gure ama eta batzuen izeba. Eta, argazki gehienak gainera dira aitak ateratakoak, batzuk ez denak bihurtu nituen grabadoak. Grabado teknikak ezberdinak erabili izan ditut. Zuek ideia txiki bat egiteko nola den, hor ikus ditzakezue gero erabilitako plantxa batzuk. Nola ulertzeko aguafortea da marra eta marra. Gero, beste batean han badago aguatinta bat, eta aguatinta ez da marra da mantxa. Zer nahi badezu?